Zenbu ez dago laia. Konbentzituta dago adoptatua dela eta egia esan, ez dakiz zer gehiago egin dezakedan. Eta DNA proba bat? Eskerrik asko hartzeagatik. Kafea? Neure burua abesten grabatzen dut, abestiak gogoratzeko. Partitura bat irakurtzen ere ez dakizu. Eta mugikorrean tututuak grabatzen dituzu konposatzeko. Eta zuk ze uste duzu? Solfeoa dakizulako konposatzen dakizula. Neskatia txintxo bat baino ez zara, originaltasunik gabea, gurasoek esandakoa egiten duena. Artxiboak ezabatu. Bai. Bosko Hanko, goi mailako sukaldaritza etxeraino. Virus bat sartu da wifiaren bitartez eta harrapatu duen guztia infektatu du. Eta dena, norbaitek ikusi beharretzuena ikusten zuelako. Pornoari buruz hitz egingo dugu. Badirudi udaleko honetan norbaitek pornoa kontsumitzen duela. Hemen argi bili behar duena zuzara. Bereziki saioarekin duzun jokabidearekin. Esahaztu zure sekretua dakidala, eta zelatatu egingo zaitut. Zer? Alaia adoptatua da? Etzai gustatzen mehatxua jasotzea. Eta, are gutxiago zu bezalako norbaiten handik. Esan didate, ez zaituela zure amak ere maite. Aner, ez duzu sinistuko.